Jainkoaren ama Maria zoriondu, ospatu eta eskertu nahi dugu fededunok. Urte berriari itxaropenez ekin diozuen guztioi, urte berri on eta zoriontsu izango alduzue denok. Salvamen historiaren oinarrian eta bihotzean emakumea aurkitzen da. Giza izakeraren oinarrian emakumea dago, emaztea edo ama. Jainko gizon eginaren oinarrian ere leku berezia du emakumea edo ama. Jainko gizon eginaren oinarrian ere leku berezia du emakumeak. Salbatzailearen etorrerarako itxita zegoen atea emakume batek ireki du. Jainkoak hasitako historia santuan, emakume baten fedea, konfiantza, adorea, erabakiorra izan zen. Horrela erakutsi dezake bere buru jalbetzeko duen eskubidea eta ahala. Bere bizitza bere eskuetan hartzeko eta baldintza bardinetan gizonarekin hartu emanean sartzeko duen eskubidea eta duintasuna. Maria Birjinaren amatasunez eman zenizkion gizakiari salbamenaren ondasunak, esango du lehenengo otoitzak. Kanta dezagun gure zoria eta eskerrona, agerte zaiogun esker honori jainkoari, zutik jarri eta kantatuz. Zatoze kristaba, bihotza posturik, zatoze muziok benenera. Año de gure, Jesus ikustera, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, hausmen guri. Ardiak utzita, datoz hartzaiorak, zerundik deituak estalpera. Oazen duere, berakin batera, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, hausnez guri. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Anaia arreba maiteok, Jesu Kristo gure jaunaren grazia, jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren elkartasuna izan bitez zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, urte berriaren lehen egunean, pozik gorez dezagun jainkoaren ospea, gizon emakumeoi pakea eman digun jainkoaren aintza. Miserita bestuko dugu. Eta bakea
zara gure bake iturri, zuretzat gure kantua. Aitzazeruan, Aitzazeruan, aitzazeruan janari, eta bakea, lurrean gizonari. Eta bakea, lurrean gizonari. zutiko doitzerako. Egin dezagun otoitz. Maria doatsua Birjina izanik ama eginez, gizadiari salbamena eman diozun jainkoa. Egizu laguntzaile ere izan dezagula zure aurrean, beraren bidez lortu baikenuen biziaren sortzailea, zure seme Jesu Kristo gure jauna. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoaren izena eta izana batzar erdian adieraztea da, jainkoak bere zerbitzari aukeratu duenaren eginkizuna. Hala esango digu zenbakien liburuak. Invocarán mi nombre sobre mi pueblo, y yo los bendeciré. Dios es la fuente de toda bendición, dice el libro de los Números. Zenbakiak liburutik. Honela mintzatu zitzaion jauna Moisesi. Esaiozu Aaroni eta haren semeei. Honela bedeinkatuko dituzue Israeldarrak. Bedeika zaitzala jaunak eta zaindu. Ager diezaizula jaunak aurpegi argia. Eta erruki dadila zutaz. Erakutsi diezaiozula jaunak aurpegi gozoa. Eta eman bakea. Honela, dei egingo dioten iren izenari Israeldarren alde, eta nik bedeinkatuko egingo ditut. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. agertu zure errukia, bedeinka jauna zure herria. Denok. Agertu zure errukia, bedeinka jauna zure herria. Erruki guta zoiainko bedeinka gaizazu, erakutsi guri aurpegi argia. Ezagutu dezan munduak zure nagusitza, gentil herriek zure garaipena. Agertu zure errukia, bedeinka jauna zure herria. Kantza bezaten nazioek pozaren pozez, herria justiziaz gobernatzen bai dituzu. Nazioak munduan zugidatzen, bedeinka gaitzana jainkoak gure jainkoak. Agertu
baino handiagoa dela jainkoa onartzeak, ez du gizakia gutxiago zen edo zapaltzen. Jaunaren seme egiten du, eta bere antzeko inor ez dezake menpean hartu. San Paulo apostoluak Galasierrei egindako gutunetik, senideo. Garaia bete zenean, bere semea bidali zuen jainkoak emakumeagandik jaioa, legepeko egina, legepean zirenak askatzera gu seme alabatzakoa har genezan. Eta seme alaba zareten seinaletzat, bere semearen espiritua bidali du jainkoak gure bihotzetara, aba, aita, deika ari dena. Beraz, aurrerantzean, ez zara esklabo, seme edo alaba baizik. Eta seme edo alaba bazara, baita oinordeko ere jainkoari esker. Jaunak esana, eskerrak zunina. Jesus izenak askatzailea esan nahi du. Askatzaile deitzen zion Israel herriak bere gidari Moisesi, faraonen menpetik askatu zuelako. Kristautasuna lotura guztien askatzaile izateko konpromiso eta erantzukizunetik bakarrik ulertu daiteke. Askapen eta salbamen gertatuko altzaigu, irakurgaietara edo irakurtzera goazen evangelioak. Intzentsuz lurrintzen dugu eta geu ere zuti jartzen gera begirune handiz. Kanta dezagun denok, aleluia. Aleluia, Askotan eta era askotara hitz egin zien jainkoak profeten bidez, aspalditik gure arrazoei. Eta azkenak diren egun hauetan, semearen bidez hitz egin digu. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna.
Aldi hartan, hartzaileak lasterka joan ziren, eta han aurkitu zituzten Maria eta Jose, eta haurra askan etzana. Ikusi zutenean, jakinerazi zuten haurra hartaz esan zitzaiena. Entzun zuten guztiak harriturik gelditu ziren, hartzaileek esaten zutenarekin. Mariak berriz, gogoan jasotzen zituen gauza guzti hauek bere bihotzean hausnartuz. Eta hartzaileak jangoikoari aintzaka eta goraka itzuli ziren, entzun eta ikusi zutenarengatik. Haurra erdaintzeko 8 urrena bete zenean, Jesus ezarri zioten izen, sabelean sortu baino lehenago, aingeruak esan zuen izen bera. Jaunak esana, Eskerrak Kristau senideok, urte berri baten hasieran, ateak irekitzen dizkiogu denbora berri bati. Egia esan, urte berria asteak berak ez du berez ezer berria ekartzen. Baina gizakiontzako denborari jartzen dizkiogun mugarriek eguneroko bizimodua hautsi eta garai berri batean sartzearen irudipena ematen digu. Eta irudipen honek, berez irudipen hutsa izan daitekeena, baliagarri gerta dakiguke gure bizitzari errepasoa egiteko modu merezi batean. Eta hau bai ez dela irudipen hutsa. Errepaso hori egiteko, bizi izandakoa eta bizitzear daukaguna modu egokian ulertzeko, Jesusen Ama Maria dakarkigu gaurko jaiak. Mariak zekiena berak bizi izandakoa zen. Baita jainkoak Israel herriarekin nola jokatu izan zuen historian zehar. Hor dugu, pixka lehenxoago, Mariaren ahotan Lukasek jartzen duen goratzarrea, Magnificat, deitzen dioguna. Bertan, Mariak goretsi egiten du jainkoa. Jainkoa pobreen aldekoa agertu izan delako beti. Baita Maria inorentzat ezer gutxi izan bazen jainkoak gogoan hartu izan duelako. Eta abar. Guzti hau da Mariak zekiena. Baina hartzaiek, gaurko evangelioan entzun dugun bezala, hartzaiek ziotena, aingeruak Jesus aurraz hartzaiei esandako alegia, hau da, aur hori Mesia zela, jainkoak bidalitako salbatzailea zela, eta horrelako gauzak, guzti hori nola ulertu guzti hau. Zer esan nahi zuten hitzaiek. Entzun dugu, evangelioa dio, bertan zeuden guztiek, alaxe esaten du, harriturik gelditu zirela, ezin ulerturik. Baina Mariak, hurrengo lerroan, entzun dugu, gogoan jasotzen zituen gauza guzti hauek eta bihotzean hausnartuz. Gogoan hartu
eta bihotzean hausnartu. Behar bada, egun hauetan, hainbeste festa eta zalaparta ugarien erdian, tarte bat hartu, eta Mariak egin zuen bera egiteko aukera paregabea dugu. Alegia, joan den urtean, norberak bizi izandakoak gogora ekarriz, hau, baitakigu, bakoitza dakizki bere gauzak. Eta gaur hasten dugun urtea, zer eta nola izango ote den, bai norbere bizitzarako, bai munduari begira, hau bai ez dakigula zer gertatuko den. Esan nahi dut, guztia hartu, gogoan jaso, eta bihotzean hausnartzea litzateke ariketarik hoberenetakoa. Horrela, egun hauek ez lirateke festa hutsean geratuko. Eta eragin handiagoa izango lukete gure bizitzan. Maria dugu guzti honetan laguntzaile bikainena. Ez ezer konpuntuko digulako, baina bai Jainkoaren aurrean jarrita, Jainkoak berak zer eta nola kokaturik nahi gaituen ikusteko lagunduko digukelako. Gertatu diren eta gertatzear dauden guztiaren erdian. Ze izango ote da gutaz? Ze gertatu gote zaigu guri eta ingurukoei edo mundu honetan? Ez dakigu, baina ze jarrerakin sartuko gara denboraldi berri honetan? Jainkoa gurekin, egun berretan estatzen duguna, ez da gauza magiko edo sineskeria. Fedeak eraginik egiten digun ariketa da. Gure bizitza alda dezakeen ariketa. Jainkoaren presentziara irekiz egiten dugun autua, apostua. Eta Maria bezala izan dadila Jainkoak nahi duena, baina bere argitan. Bestalde, gaurko egunez, urte berrion opa diogu bata besteari. Eta zer ote da urte berrion nire bizitza? Bizimodu lasaia, oparautasuna, lotaria tokatzea, ongizatea, dena ondo joatea, amairi gabeko oporrak bezala, ze ote da urte berrion esaterakoan. Behar bada, osasuna izan daiteke, bale, osasuna, eukitzi importantea da. Bakea eta justizia mundu hautsi honen erdian, eta guretzako ere bai, ez da gutxi. Zer ote da niretzat urte ona? Norberak daki urte berri hon esatean nondik doazen bere desioak. Nondik doaz nire desioak? Fedeti begiratuz, Mariari erreparatuz, behar bada lehen irakurgaian entzundakoa izan liteke. Eta hau da entzun duguna. Zer opa diot maite ditudan pertsonei, eta hauxe da. Bereinka zaitzala jaunak, eta zaindu. Agerde zaizula jaunak bere aurpegi argia, eta erruke dedila zutaz. Eta eman dezaizula bere bakea. Gehitxo ez ote da hau. Bainoski, gehitxo da. Baina egun hauetan ospatzen dugu misterioa beti izan da eta izango da gehiegizkoa. Gure fedeak aitortzen duen Jainkoa beti da gehiegi gure giza neurrientzako. Horregatik,
egu berrietako misterioa ez da gure neurrikoa, geure neurrira egindako festa. Ez, jainkoaren neurrira egindako misterioa baizik. Eta halakoxea da Mariak aitortzen duen jainkoa, fedeak adierazten digun jainkoa. Beraz, dar batean behar bada, baina guk ere hauxe opa diogu elkarri. Berak bedeinka zaitzala, eta gorde. Ager dezaizula jaunak bere aurpegi argia, eta erruki dadila zutaz, eta eman bere bakea. Hala dadila, urte berri hon. Zutiturik egin dezagun geure fedearen aitormena. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten du. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten du. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Sinesten du. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Ta orain senideok otoitz egin dezagun herri eta gizon emakume guztien alde, guztientzat eska dezagun jainkoaren bedeinkazioa. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Gaur hasten dugun urte honetan, gizadiak bake bidean aurrera egin dezan. Armak ezabatu, gerrak amaitu eta bakerako ahaleginak sendo daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Eliza katolikoak eta beste kristau eliza guztiek beren ahalmen guztiak erabil ditzaten gizarteko harremanak gozatzen eta senidetzen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gaixoen alde, bakardadean aurkitzen direnen alde, gaitzak zauritzen dituen guztien alde, horren ondorioz hil diren guztien alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Otoitz egin dezagun azkenik geure alde, geure senide eta adiskideen alde, gure herria eta elkartea osatzen duten guztien alde. Urte berri hau jainkoaren bedeinkazio gerta dakigun.
eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Horra jauna gure eskariak. Zure maitasunak zaindu gaitzala bakean eta zorionean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Open source software that makes web radio simple. If you're hearing this message, your station's ready to go. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Eta gizakia salbatzeko. Oi Jainko, zuk ematen diezu hasiera asmo on guztiei eta zuk dituzu burutzen. Jainkoaren ama santuaren festaburu honetan eskatzen dizugu, salbamenaren hasiera pozik ospatzen dugunok, irits dezagula egun batean salbamen horren betea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunak aldazkagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari Egokita eta zuzen
bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Eta zu bedeinkatzea eta gorestea, Maria beti Birjina doatsuaren amatasuna ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez zure seme bakarra. Eta birjintasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia, Jesu Kristo gure jauna. Honen bitartez, aingeruek zure haunditasuna goresten dute. Zerutar espirituek zure ospea adoratzen, eta serafin doatsuek zuri auspez agur egiten. Postasun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza,
Gaur hemen bildurik, Maria Birjinak munduari salbatzailea ekarri zioneko garai santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainko ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean ere. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan seto. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, jainko indartsua eta errege bakegilea. Zu jaio zinenean, aingeruek bakearen berri ona zabaldu zuten munduan. Begira, zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari, emaiguzu guri, emaiozu mundu honi, bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogun bakea elkarri. Jainkoaren bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua.
Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Ona hemen, jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jesus munduko argia, kanta dezagun denok. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Jesus jainko gizona, zuri gure bizia. Hartu gure jaunona, gugera den guztia. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Gure bihotz barruan, piztu zure argia. Gaitezen gu munduan, argi jainkoz betia. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Etxetan herrietan, izan denen nauzia. Guztiok zure baitan, dezagun poz bizia. Jesus munduko argia, Jesus zinezko egia, Jesus betiko bizia. Egin dezagun otoitz. Jauna, pozik hartu ditugu sakramentu zerutarrak. Egizu, Maria beti Virginia doatsua, zure semearen sortzaile eta Elizaren amatzat aitortzen eta goresten dugunok,
laguntza izan ditzagula betiko bizia lortzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesus askatzailearen doaina bere bihotzean gordetzen du Eukaristian bildu den kristau elkarteak Mariak bezala. Jesusi lotuak bizi direnek sentitzen duten askapena gogoratzen eta biziarazten du Eukaristiak. Eta gizaki guztien askapena da gure eginkizun, helburu eta lana. Gaur sumatu dugun askatasun eta salbamen hori sumatuko alduzue bizitza osoan. Hala opa dizuegu Arantzazuko Frantziskotarra naidiak, agur eta beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jaunak eta zaindu. Amen. Ager diezazuela jaunak bere aurpegi argia eta erruki dadila zuetaz. Amen. Ager diezazuela jaunak bere aurpegia eta eman bere bakea. Amen. Bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakean, Eskerra